Bueno, egunon, denoi ostirela iritsi da ostirela. Eta, bueno, azkenengo eguna, errekide festako azkenengo egunera iritsi gera, hainbat ekintzetzen ditugu, gosariak egunero, ipuinkontalariak, baina lare, lasai, gaur ere badaude gauzak eta gero xo kontatuko dizkizuegu. Baina orain guazen, arpegi berri badoko gure artean. Ez da, Ana? A ber, kontaguzu pixka bat, nor zara, Ana? Bueno, tertulia hontan egia da berria naizela, baina eskolan aspaldikoa naiz. Eskola hortan ikasi nuen, eta, bueno, karrera bukatu, eta horra hasi nintzen, eta ja 27 urte damakizkit, iraian 28. Orduan, bueno, egia esan da oso gustora naiz beti eskolan, haur hezkuntzako irakasle bezala egin delana beti, bi urte, 3 urte eta 4 urteko umekin. Mhm. Eta, bueno, tutora naiz, beti tutora izan du naiz. Oso ondo. Eta gainera, eskolan ezagutez aparte, gaur, aste honetan zehar ikusi zaitugu ipuin batzuk kontatzen, ea, kontaiguzu pixkat ze esperientzia izan den hori, a ber. Bai, bueno, badena bezala izan da oso esperientzi berria, a ber, gu gelan kontatze gendunen ipuina, beti genden umen aurren, ez? Orduan, umen aurren gauzak egitea oso erresa da eta oso polita da. Ze umentzat iten dezun guztia ondo dao. Ume txikintzat batez ere, beti andereño egiten duna zoragarria da. Ordu noain, bideo baten aurren jartzea, eta kontatzea umek izango baliake bezala, ez da hain erresa, baina nik imaginatzen nun nere burun umek zeudela aurren, eta jazta, eta oso, no? Oso gustoa, esperientzia berriak, egoera berria, Hau, esperientzia berriak. Sartu zea grabatutakoa ikustea bidali aurretik, ez zuzenean bidali egiten zenun. Beira grabatzen ziten nere semek, eta gero beak ikustezun, eta esaten nion ondo dao, ez? Bai, bale, bai, jazta ez Bai, dut jazta. ikusi nahi. Jo, ze, Da, ja, ze nahi gertatu zait, ez? basta. Guzti honekin hasi ginaren lehenengo astean bideo batzuk eta audio batzuk ziala, eta jo, ikusten ditun, eta ez benga berriro, ez benga berriro. Eta iritsi zan momentu bat esaten nula bida. Atea dan bezala, atea dala, bidaliko dut, ze beti esaten duzu, esaldi hau beste modunta esango banu, edo hemen tonto horpegia jarri dut, edo hemen ez dakizte, eta jo, bai, Hori da, zaila ala da, ez da. gaudela goituta, Bai, egia da ba, besteak asko bai. nei berdina esaten nun, bueno, atera dan bezala jasemek ikustezun, eta jazta, batzutan igual esate ziten, aditz bat gaizki esan dezu, eta orduan, bueno, oso aditz garrantzitsua baldin bazan, berriro itegen du, baino, bueno, bestela ez. Eta egia esan da, ipuina kontatzea umei oso gelan gaudenen izatea oso momentu politia, oso momentu berezia umei asko gustatzen zaiena. Eta, bueno, eta ipuinak 27 urte hoitan, beti arrakasta gehienak eukitzen dituzte pertsonai gaizto kateratzen baldin badia, batez ere Bai, irurteko ume, 3, 4, 2, otsoa da zoragarria, beraiei asko gustatzen zaie, edo beste pertsonai gaizto batzuk, ez? Eta, bueno, gero, baino, klaro, beti azaldu behar du gero norbait, gaizto horrekin bukatzen duna edo. Eta, bueno, olako, generalen askotan eskatzen dizkigute berdinak. Orduan, berdinak kontatzen ditugu, baina, bueno, gero saiatze geare bai, sartzen beste ipuin berri batzuke bai. Gaina gaur egun, baloreak sartzeko ipuin pila bat dauzkagu, Elmer eta olako ipuinetan baikortasuna, solidaritatea, gauza asko lantzen dira eta horiek ere politiak dira. Eta gero puntualkire bai, azken urtetan bai, lehen etzan horren beste garrantzia ematen, igual ume bati atxona hiltz egiten zitzaion, edo guraso banantzezian, gero gutxigo, leheno gutxigo hain gehiago, eta bueno, hori dena etzan kontutan eukitzen. Gaur egun, olako zerbait baldin badaukagu gure gelan, ume bati atxona hiltzaiola eta oso gaizkia idala pasatzen edo, badauzkagu ipuin zehatzak hori dena lantzeko. Eta egia esan da laguntza handia ematen digute guri, familiei, ze azkenen iruditzen zaigu ume txiki dialako ez diala gauzataz enteratzen, eta hori ez da Ez. hola.
Umeak oso ondo enteratzen dira gauzataz, Bai. eta hizkuntza ez berbala oso ondo ulertzeue, orduan hobe da beti gauzak hitzeitea. Eta problema txiki hoitaz hitzeiteko, gaur egun ipuin asko daude, eta oso ondo etortze zaizkigunak, bai. Oso ondo, bueno, a ver, nire errua, barkatu Iban, mesedez, baina ez ditut aurkeztu. Iban dago gurekin baita ere, pajaritarekin, guapo. Hirugarren eguna dela nire pajarita ikusten dezute. Bai. Bueno. Eta gehiagik luztutu gabe, gozaltzen ari gira baita ere. Ipinkuntalari batek zer gozaltzen du? Bueno, nei eguneko bazkari gehiena gosaria da gehien gustatzen zaitena. Eta gaina hortarako beti denbora hartzen dut, lanena honen eskolan ere bai denbora hartzen dut, eta orduan gozaltzen dut lasai salan telediarioa edo ikusten, eta gozaltzen dut kafesnea zerealakin. Bueno, horrekin ondo eguerdi arte. Oso ondo. Bueno, bueno, gaur azkenengo gozari honetan, pixka bat, kontatuko dugu zer dagoen, Iban. Eta, Ana, ze egia da, aurreko egunetan, ekintza desente egon dira, baina bereziki gaur, arratsaldean nahiko beteta daukagu, nahiko iluntzera arte, bai? Hasiko gara, ipuin kontalariakin, Euskal Ana, norri dongo dan, ipuina kontatzen gaur ere bai, zu agian, ez dakigu, ikusiko dugu. Ondoren, bostetan, jokoak, online, bideojokoak, bravo, hala, Iban, ikusaldezu bideojoko hori nolakoa den? Bai, ez dakit ausartuko nahi zen jolastera, Haindik ez dut denbora uki internatzeko, eta, a ber, igual bihar bazkal ostean saiatzen naiz instalatzen, eta pixat jokatzen, bestela ikasek egurra emango diate, eta ez da plana. Bai, nik uste dut ikasleentzako aukera polita dela irakasleei egurra emateko. Eta guk horren beste zuritu gabe, bueno, jasan dezakegu. Beste jokua, nola zan? Beti azte zaitizena. Pinturillo bi, hori da. Kasu honetan oso joku simplea da, ez du errekursoa eskatzen, online jolastu daiteke, aplikaziotik jolastu daiteke, mugiko horretik jolastu daiteke, eta pikzionari klasiko bat, da, azken finean, marrazkia txandakatuz erabiltzailea bakoitzak egingo luke, eta asmatu inberkloriatzeke, ze adierazien duen marrazki horrekin. Noski, grazia dago, marrazki egiteko denbora oso gutxi daukazu, eta gainera, bakoitzen abilezia xaguarekin edo behatzarekin, ez da, arkatzarekin bezain berdina, hor dauka bere grazia. Eta tira, ea jendeak asmatzen duen, eta momentu polita pasatzen ditugun. Ondoren, fotokala daukagu. Azkenengo eskaria izan zena familiei, ostiralelako, errekideko fotokal klasikoa. Kasu honetan, etxean egindako fotokala, baina errekide gaitzat hartuta, errekide festa gaitzat hartuta, ea argazkiak iristen diren, eta hor pase poli bat egitea dukagun, inolako arazo teknikorik gabe. Seguro, tiokin. Eta maitzeko, nola ez, errekide festan zer dago azkenengo zatian beti, Iban? Dantzaldia, musika eta dantzaldia. Eta aurten ere, horrela eskainiko dugu. Lehenik, Eloi Iglesiasen eskutik, etxeko txikienentzako dantzaldi berezia, koreografia eta guzti. Eta ondoren, pixka bat hain txikiak ez direnentzako, beste DJ batzuk etorriko zizkigu, gurasoak eta animatu direnak musika eskaintzera, eta beren eskutikan DJ saio bat izango dugu denontzako, eta nahi duzen arte. Hoi da, pixka bat plana? Ni jokin eskertu nahi nioke noski DJ guztiri eta denei, festa hau antolatzen nahi zeaten guztiri, baina, jake DJ berri bat aurten sartuko dana da nere gelako ume baten aita, Figuerido, orduan, hemendik ja eskertzei jot. Oso ondo. Nik uste oso DJ hona dela, Ja, seguru baiet. Ikusiko dugu. Horrelako planarekin, etxean, lasai, lagun artean edo familia artean, eta gozatzera, ez da, Iban? Tope, saiatuko gea. Paella bazkalduko etela, hola eskolako festako giroan euteko. Claro, bai, gero zozketa ez dugu izango, baina tira, hori beste urte baterako utziko dugu. Bai, hor klasiko batzuk galduko itego, baina tira. Lehen urten ere ikusi genuen, ez? Lehen urten aldaketa bat egontzan eskolako festan. Pertsonalki asko botan faltan, dantzaldi, San Juansu hori, baina ikusi genuen gauzak aldatu daitezkela, eta aldatu barriala gian ere, ez? Eta hortengoa, are gehiago, ez? Aldaketa. Aurtengoa derrigorrez.
baina uste mantendu deula bizirik, ez? Eskolako festako giroa, momentu politak pasaiteula, Bai. eta bueno, eskolako ikasle, eta ikasle hori asko ere pasadiara, ez? YouTubeko kanaletik, gu ikustea eta gutazpar pixkat egitea ere, Zere gauza batzuk iritsi zaizkit. Hombre, ez dagoet inolako zalantzarik, Iban. Seguro, Bai. Begiralen WhatsAppetan eta agarra jodiate pixat, baina bia, tira. Bueno, ondo Justo hain pasaba. dago Bai. Hortako gaude hemen, así que... Bai. Oso ondo. Oso ondo, bueno, hemen dutiko dugu gaurko gosaria, Gero Oso iruterritan, denok pantalla Hementxe ikusten gara. hori hementxe ikusten gera, eta arratsaldeon pasa ezagula. Venga, urrun arte, Gero arte. agur.